gure audioa. Jon Esnaola, kaixo egunon. Kaixo egunon. Zer modu zaude? Oso ondo menizatu. Bai, hementxe, zu etorri zara gure etxera, baina gu joango bagina zure etxera, zure logela adibidez, hori toki aproposa litzateke, izketaldi bat egiteko? Bai, ze leku oso lasaia da, piano batekin, instrumentu batzukin, estudiotxo moduko bat, eta liburu pil batez beteta, orduan izango zen leku aproposa, bai. Oa ere badaukazu, ez? Oea, bai, horrezkin baten, baina... Baina bigarren mailako altzaria da hori. Baina hiru gara, hiru esertzeko tokirik bai? Aulki bat, baina ekarriko nun sukaldetik beste bi, eta ja... Bueno, niri zaitien porta lurrean esertza beste, Txoko, nahi. Vale, esan duzu badituzula hainbat instrumentu, zein izango da ikusiko dugu musika instrumenturik deigarriena, inoak zeukitu nahiko du bere, Horre ongo litzake, pianoa, baina gero... Baita dauzke bi trompeta, tromboia, gitarra, txistua, perkusioko instrumentu pilo bat. Osea, ez dakitzen bat instrumentu egiten egia esan, xilofono bat. Bai, denak ez daude gelan, baina sakaban dut etxetik, badaude, bai. Eta utziko diguzu ukitzen edo pake-pakean usteko meni? Ez, bai, hortako daude instrumentua. Jo ez ditugu joko, baina. Instrumentua jotzeko, ja. Baina jotzen ez dakigu. Baina, bueno, saietuko bainateke. Bai. Zein da kutxan gordeta gehien zaintzen duzun instrumentua edo kutxunena duzuna? Denak maite ditut, eta denak ondo gordetze ditut, eta nola ez naizen sentitzen ez dara, berez perkusionista naiz, baina nola instrumentu asko jotze dituten, denak berdin maite ditut, bai. Eta eskuratu duzun azken altxor txikia, zein da? Urtek ez dutela eskuratu, orduan ez dakitzen izango zen. Azkena izan zen, nik usteet, bizilagunak oparitutako txistu zar bat, eta hortxe da, gordeta. Bizilagunak eman zizun? Bai. Bazekielako apreziatuko zenuela. Oida, behar botein behartzun da, esan zuen, honek behintzat zerbaiten gutxistuakin. Jonentzat. Eta zurekin denbora gehien daraman instrumentua zein da? Zure logela, orain gauden logela honetara sartu zen aurrenekoa? Kaja sorda, daitze zaio. Dala, kaja bat, baina soinu ez du nahiten, ikasteko. Eta lehenengo instrumentuekin una izan zen, kaja txiki bat, ez duna praktikatzeko erabiltzena, etxen. Soinua eziteko. Inteligenteak izan ziren zure gurasoa. Oida. Eta bestela aitan trompeta. Beti anik horre izan dela. Zu jai horretik izango zena. Oida. Eta oraindik jotzen ez, baina etorkizun batean jotzeko daukazun instrumenturik badaukazu? Nola? Oraindik jotzen ez dakizun instrumenturen bat, baina hor daukazuna badakizulako etorkizunan helduko diozula. Etxen ditutenak, normalen bakizkit jotzen, txistua ez. Baina... Txistu ez dakizu jotzen? Ez. Txistuantzako obra bat idatziet, eta itetena probatu gauza asko, eta baina, melodia bat edo beste joet, baina jakin gabe nola funtzionatzen, naturalki atatze zait, eta jazta, baina inoiz ezetik hasi jola. Zuk partitura idatzi duzu, baina beste entzat. Eta gero, zuk ezin duzu zure partitura interpretatu osorik. Ez, normalen ez. Azkenen orkesta bat entzat idaztetenen nik oboe bat ez dakit jotzen, baina idatzin behar dut orkestak alizateko bai. Jon, Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa Gazte Sariaren irabazle berri zara, eta nahi genuke zu horretan ona zara, eta galdera erantzunak erritmo honean egitea, Konpasi galdu gabe, ea obra sinfoniko bat osatzen dugun denon artean. Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa Gazte Saria horixe da, Jon, eskuratu duzun azkena, Beñat Garaio, Maite Izpurua edota Imanol Zubiauzek aurretik egin bezala, eta aurten zu, Jon. Obra sinfoniko bat da saritu dutena, baldauke, Rabelen ukiturik baldauka? Nik esango gure igual baiez, oso era sublimean, zer Rabel beti izan da nire erreferente haundi bat, eta bere partiturak beti dozkatetxean, eta beti behidatzei dut. Orduan, igual ez nahi saiatu Rabel bat plasmatzen,
baino modu sublime batean, bai, folkloreakiko eta musika tradizionalekin bai Rabelekoa zeukan Euskal Herriakiko gertukotasun bat, eta esango nuke, obra honetan bai badaola gertukotasun handi bat euskal tradizioarekiko bai. 150 urte dira aurten, Rabel jaio zenetik, eta udako faktorian ere bere toki berezia izango du Rabelek, astean behin. Obra sinfoniko da saritu dutena, eta izenburua hauxe da, Luur, Nestor Basterretxearen oroimenez. Hori da jarri diozun izenburua. Entzun duzu obra sinfonikoa? Bai, zorte aukiet, normalen ez dugu entzuten, eskuzi azte deulako, eta gero ensaiotan entzute dugu, baino zorte aukiet, ze musikenek badauka Bilboko orkestarekin konbenio bat, eta auki dugu aukera gure obrak entzuteko, ensaiatzeko, eta baitare grabatzeko. Orduan, ja obra ezautzen dut. Bueno, ezautzen ulenago, baino entzun gabe. Eta? Eta ondo. Bueno, hor beti daude, momentu batzutan, zuk ustezu hobeto sonatuko ula, azkenen ez du hain ondo sonatzen, beste batzutan ustezu nona baino hobeto daola, orduan bada joku bat, 10 minutuk asko mate dute, eta zati batzutan ez gaude hain pozik, eta beste batzutan, bai. Eta itxuan lan egitea bezalako zerbait izango da, ez? Bueno, itxuan edo gorrean, Zezuk zure buruan entzungo duzu, baina hori da, margolari batek kuadroa begiak itxita pintatzea bezala. Bueno, horituta gaude, beti exigitze gute eskolan musikenen eskuzidaztea, eta beti aukeu hor pianoa, baino txikitatik goaz musika iten, orduan partitura bat aukeunen aurren, naiz eta igual beste batzuntan jeroglifiko bat izan daiteke, eta guk entzute deu. Ez dakit, ez kasko keukiko genitu bezala, noski, baino bai badaukeula sonoritate bat, eta bai. Guk agian novela bat irakurtzen dugunean bertako pertsonaiak buruan irudikatzen ditugun bezala, eta gertatzen ari dena irudikatzen dugun bezala, bazuek musikarekin. Hori da, antzekoa da. Baina gero jabein interpretatuta entzuten duzuenean, egin litezke aldaketak, edo jabein eta egiten dira aldaketak? Txikiak izan behar dute, eta ensaiokoak. Ensaioak oso azkarrak izate dira, ze ez da nire obra bakarrik, obra gehiago daude. Orduan, igual nire obrako 20 minutu dauzket, eta 10 minutu balin badia obra, hitzeiteko 10 minutu bakarri dauzket, eta ensaiatzeko, orduan, izan behar dute oso azkarrak. Orduan, horregatik ensaio, estrenatu baino lehen asko revisatze dugu partitura, ikusteko ez dala ongo akatsik. Naiz eta gero atatzeian. Obra sinfoniko bat sortzen duzunen, eta kasu honetan lurrez ari gara, badago intentzionalidade bat, zuk ze sentiaraztea nahiko zenuke, bai publikoari eta baita jotzen duenari, ze musikariaren ere zerbait izatea nahiko duzu, ez? Hoi da, nik leno bilatzen nun provokazio bat, Oteiza irakurtzen nun, eta Duchampek zeukan dadaismoari buruz provokazio bat entzularengan edo rezeptorearengan, ezta? Orduan, bai bilatzetela, guain pixkat uste nahi naiz, baino bai provokazio bat. Musika ez da bakarrik entzute deunen, ze politia da nau, eta listo, musikak bai beste sentimentu batzuk ekarri ditzazke, eta baitare asarrea, edo mina, edo orduan, musikakin saiatzen naiz plasmatzen, ez bakarrik ze politia dan eta kitxo, baizik eta momentu batzutan arrotza izatea, eta mina sortzea, edo, bueno, beti hor entzularekin jolasten ibiltzea bere bai sentimenduekin, eta bai. Eta kasu honetan, konkretu honetan, lurren zera nahi izan duzu? Daukena da, erlazioa oso handi bat tradizioarekiko. Argizagi ederra kantu tradizionala hartu dut, eta agertzen dira leku ezberdinetan, esango guke, bukoliko batean, eta orduan orkestak entzuten nahi ganen, entzun genezake urrutitik argizagi ederra kantua, baino betire garaikiderekin lotuta, hor nasketa bat da, esango nuke, figuratiboa eta abstraktuaren arteko esparru hortan saiatzen naiz ibiltzen musikalden, ez dakit ulertu zaiten, baino. Eta Nestor Basterretxea zergatik? Bueno, eskulturan ere referente handi bat izan da musikan, eta geroz eta gehiago ikusi dut, Nestor Basterretxea beti izan dela eklipsatua, bai, Oteiza eta Txira, kiston eskulturek dialako, eta Basterretxea ere oso eskultura hona zen. Orduan, nahi izan diot, omenaldi txiki bat egin, nola beste obra askotan erabiliet Oteiza eta Txiraren musika obra, nahi izan diot, omenaldi txiki bat egin behin.
Iaz, Txilidaren 100. urte urruna izan zelata Gravitaciones pieza estrenatu zenuten urte amaieran. Eta aipatu duzu Oteiza, aipatu duzu Txilida, aipatu duzu Basterretxea, Duxan pere bai. Nola lotzen da eskultura zure lan egiteko moduarekin? Kasu honetan Gravitaciones da Txilidaren obra bat oso gutxi zautzenen paperean eintzuna, eta bekite zituen paperak moztu eta gain jarri, bata besteren gain. Eta orduan ez zituen pegatzen, baizik eta soka batez lotze zituen. Orduan hor sortzezuna da volumenak, paperen artekin sortzezun volumenak. Orduan nik analogia bat eginez, esan, nik sortukoet orkestakin testura ezberdinak, oso testura ezberdinak eta kontrajarrik, eta orduan ingotena jolastu behar itezun bezala hartu, eta testura bat bilutzik utzi, edo testura bat bestaren gain jarri, testura berri bat sortzeko. Edo volumenekin jolastu, eta testura bat gehiago agertzea, eta beste agertzea atzen. Orduan, da, analogia bat itea, ezta? Bere eiteko lan modua nerea pasatzea, eta nik bere materiala izango litzake papera, nerea soinua. Hoi izango litzake, bai. Musikaria zara zu, Jon, arte ulertzeko modurik gordinenetik zertarako idazten duzu? Zertarako idazten duzuzuk musika? Zertarako, deskubritzeko sonoritate berrik. Netzat konposatzea da jolastea. Eta beti deskubritzen saiatzea, hau da. Dakitena ez detiten. Askotan, enkargu... Dakitena ez dut egiten. Hoi da, dakitena ja pasadet. Hoi Oteizak ere esatezun. Dakitena ja badakit. Nire detena da sonoritate ezberdinak deskubritu. Orduan, urrengo konposizioan intetena da, beste konposizioan ez ezkiten gauzakatea edo ideiak nitunak eta ez detena lortu erabat, urrengo konposizioan saiatu hobea izaten. Eta pixkanaka orduan, nahi gabe, zuk ez daukezu estilo finko bat, baizik eta estiloa pixkanaka aldatzen dijoa, ze nahizuna da deskubritu. Beste gabe deskubritu, soinua deskubritu. Eta orain zeren bilea zabiltza, zeren atzetik? Guain sortuko dut, obra bat akordeoiantzat, ez naizela hasi guaindik, eta gero bestea musika kamara bai. Eta leheno bilatzen una azala musika bat arrotzagoa edo gorragoa, guain pixkanaka lehuntzen nahi naiz nik ustez, eta beste sentimendu edo beste lasaitasun batekin nahi dut idatzi ezain gogorra edo. Bai. Orain sortuko dituzun akordeoarentzako pieza eta ganbera musika zer dira, enkarguak dira edo gorputzak eskatzen dizu? Bat da proiektu bateako eta bestea sari bateako aurkeztuko dut, ez dakit iritsiko naizen edo ez, baina burun dabilzkit melodia horiek eta ideia horiek eta idatzin behar ditut, osea, da beti da joko hori, naiz eta enkarguk ez auki. Ja, beti ari zara sortzen. Bai. Beti ari zara gauza berriak deskubritzen. Bai. Eta ideia bat etortzen zaizunean, hori nola gordetzen duzu? Sakelakoan doinua kantatzen duzu, badaukazu kuadernotxoren bat, partiturak dituen eta idazten joaten zara autobusean? Dauket kuadernotxo oso txikia. Ekarri duzu? Bai, hemen ikus genezake? Bai. Poltsa hundia ekarri duzun. Instrumenturik ekarri duzu gaur? Poltsa hundia eta kuadernoa oso txikia. Begiratu ezakegu? Bueno, a ber, hartzen hortik. Seguraski, txikia da, tabako pakete baten neurrikoa, eta daukazu betiko arkatz beltz eta hori, baina bi aldetatik zorroztuta, eta 4 zentimetroko arkatza. Ainoaren atz txikia baino txikiagoa da. Boltxikoen emate, eta hor dauket pentagrama bat. Bai. Pentagrama zuk marraztu, paper batean pentagrama dituzu. Pentagrama hutsa. Eta hor ideiak, izenburuk, normalen sorkuntza haste zait. Bazakit, txispa txiki batetik, izan daiteke izenburu bat, izan daiteke soinu txiki bat, edo normalen gauza oso konkretua eta txikia. Baina pentagrama oso laburra da. Bai, ideia baten bat edo ikuste zuen. Ja, zirriborra. Adibidez gero aldatzen joaten zara, edo zer da? Ez, hau zer da. Idatzi duzun azkena? Hau da, urrengo obrako behar detena klarinete bajoaren registroa. Ez nula ezautzen oso ondo, eta apuntatu inula, eta nintxe da, bai. Eta hau begiratu ezaket, ez da kuadernoa. Ez dakitzen aurkituko zuen denetatik. Baina daude marrazkiak, daude zerrendak. Hemen akordeoia. Hoi da, baitu, obra berria. Ez dago partiturarik hor. Ez. Eta adibidez, azkeneko 2 horritan daude nire lagun batekin honen herri bateko
pareta hartu eta pintatu. Paretaren gainean jarri eta Horria berazko jarri. erliebe hori gelditu da Erliebea markatuta. geratzen da markatuta. Bai. Eta hori ere bada inspirazio iturri? Ez, bueno, hor dauket, eta behakin honen jartu deu ohitura, bueno, hemen gaude, herri honetan gaude, eta beha arkitektoa, eta hor duen aitzega gure... Zein da, Fermin? Ez da, maneix Marko. Eta hemen, baina hemen Fermin Kalea. Kalea. Ez dakit nungoan. Oso ondo. Bai, Ze bai. ohitura politia dituzun lagun. Pila bat daude, Bai, noski daude, bat baino Bate bai Bai, txiri da bai, lekuko arrin bat, uste Bai. da hola. Salamankako katedrala izango da. kontxak. Hoi da. Guk dene galdetzen dugu Jon, zuk esan, Bai. Kuadernoa jaso, Jasoko dugu, itxigoma eta bai. itzuli dozu jabeari Jarri favorez. txukun, markatzare bai. Ingurua eta natura hori izan liteke inspirazio iturri ere? Horma bat izan den bezala, adibidez? Bai, noski, naturak daukena da sonoritate pilo bat, osea, hau da, juteganen baso batea entzun genitzazke ez bakarrik txorik izateara lehenengoa, baina zuaitzak moitzen, edo haizeak zuaitza moitzunen daun mugimendu horren soinua, edo orduan hortik inspirazioa noski ateatzen dutela une oro, bai. Hortzi izeneko lan hau iaz Bilboko orkestrak estrenatu zuen. Hori da. Estrenu egunak nolakoak dira konposatzaile batentzat? Bueno, nervio puntu batekin, baino esango nuke ja inda daola zure lana, eta guain lana bestena dela. Orduan, badao espektatiba hori, publikoak zer esango, edo nola hartuko gaina olako musika bat, ez dala musika pop edo rock, orduan, beti, baina naiz eta horrea juteianak badakiten zer entzungo duten, orduan, bueno, nervio puntu batekin, baina baita nik esan nuke inoiz ez naizela oso nervioso, baizik eta lasai jute naiz entzun eta kitxo. Eta pixka bat zure lana besteen gain dago, ez? Besteen ardurapean dago hori ondo interpretatzea. Hori da, eta horre bai joku bat dago interpretekin nola zuk ondo erori baiezun, edo saiatu behaiekin nola bait gestionatzen, behaiek eman dezaten, behaien 100%, eta behaiek bai sinistu dezaten, hori izugarria dela. Osea, zuk pentsatzezun bezala behaiek sinistea. Normalen ez da izaten, bueno, hor dago jolas bat eta saiatu behar da gestionatzen. Bai, ze jute bat zea, behaien gana oso fuerte, zu aukezu galtzeko guztia, ze behaiek daukete instrumentua. Alegia, zerratzen bazara, gero badakizu urrengoan, okerrago ingun dezaketela. Horregatik, orduan saiatu behar da, behaiekin harreman, ona edo, behintzat, lan modun ondo. Eta hori, entxegu egun batean egiten duzu, 20 minutu horietan, entxegatu, eta gero musikaria izuk transmititu behar diozu, obra horrekiko daukazun pasioa. Hoi da, dituzu minutu batzuk, ikusteko behaiek zuke bai sinistezula, eta, komprometuta zaudela, eta behaiek bai kompromisoa. Eta horre bai, zuzendaria jokatzu paper izugarria. Zuzendariak ez balin bau sinisten obran, kitxo, akabo. Ze zuzendaria da, lehenengoa interpretei saldu behar diena, hau dela, iten aigana momentu enten hobena, eta hau inberdela perfecto. Hortan erikasiko zenuen, ez? Ez da erreza izango, ez? Konposatzaile izan, eta gero, esan dizut, ezaugarri sozial horiek egutzea. Hoi da, pixkanaka juteza ikasten, eta ikusten nola funtzionatzuten beste zure irakaslek, eta baita beste zuzendarik orduan interesgarria da ere, besten ensaio eta jutea ikusteko nola funtzionatzen entxegu batek. Bai. Jon, Tolosarra zara, eta lehen aitaren trompeta ipatu duzu, musikazaletasuna etxetik jaso alduzu. Hoi da, nera itxona trombonista, Incansables txarangako fundatzaile bat, aita trompeta, eta osabak saxofoia, baina beste hainbat instrumentu ere, eta datorkit, eta Tolosako inauteritatik noski, datorkit musika zaletasuna bai. Noiz esan zenuen, lehenbiziko aldiz, edo zure buruari noiz esan zenuen, handitan musikaria izango naiz?
9 urtekin erabaki nun tanborra nahi nula jo, eta amak esatei txikitatik naukala argi artista nahi nula izan. Artista. Eta hori ez naiz joatzen, ni nahi nuna zen tanborra jo kalen, txarangakin eta bar. Eta gero pixkanaka ikusi nun, mundua handi bat zeola, ez zala bakarrik kale musika, baizik eta mundua handi bat zeola musika mundu guzti hortan. Eta orduan erabaki nun, deskubritzen jarraitu nahi nula, orduan gero konservatoria junitzen, gero musiken, eta hortzen abel guendik deskubritzen musika. Baina ala ere, tanborra jo nahi zuen 9 urteko Jon horretatik, orain entzuten ari garen musika konposatzera, sekulako ibilbidea da. Bai. Ze hor musika, horraino iristea ere, ez da oikoena, Jon. Nik hoi deskubritu nun perkusioan, musikena sartu behar duen perkusioakin, eta ordu pilo bat ensaiatzen ditun perkusioakin, baina nahi gabe bukatzen nun, partitura ikasten hainitzen, partitura hortatik ideiak ateatzen eta obra berri bat sortzen. Eta orduan, azkenen bukatzen nun, idazten. Eta orduan esan nun, zer nahi zuzuk berez. Eta orduan erabaki nun, izan zen momentu bat erabakikorra hoi aukeratzeko, eta azkenean erabaki nun, komposizioa zala bidea, eta nik uste ondo joa. Perkusiotik komposiziora egin duzu, eta urten bukatuko dituzu komposizio ikasketak? Bukatu ditut. Bukatu dituzu, bai, hori da. Eta urrengo urten masterra egingo dut, hori da. Nora joango zara masterra egitera? Hemen bai egingo, irakasle berdinekin, gustoa nabil baiekin, eta Euskal Herrin lan asko izaizkitateatzen, enkargu asko, eta horregatik asko kesatiate, kanpoa jun edo ikastea, baina ni guaindik gustoa nabil hemendik, hasi que men jarrituko. Eta urrengo enkargua, urrengo egunetan ikusiko duguna bintzat, orain udan partean urmuga ziklo horretan ere parte hartuko duzu, ez? Hoi da urmugako enkargua, normalen arreglok izateia, eta nire kasu guain zuzendariak utzi libertatea obra bat sortzeko txuntxunekin eta bar, eta urrengo asterako entregatu behar dut, oaindik ez naiz hasi, baina gero izangoa dantza, Amaia Lizanenek dantzatuko, eta izangoa hogeien, berastekin izangoa, eta hortzen abilideiak jasotzen sortzeko. Bai. Konposatzaile batek zuzendu dezake gero orkestra? Bai, nire obra batzuk zuzendu izan ditut, normalen orkestra batek bere zuzendari aukenen hor ezintzea sartu gehiagi. Baina aukera izan detenen beti saiatu izan naiz zuzentzea, ze txikitatik gustatu izan zaite bai zuzentzea, orduan bai, aukera ikustetenen beti saiatzen naiz zuzentzen, noski. Eta hau Jon, zer da? Entzuten ari garen hau, zer da? Zure lehen altxor txikia, Hoi da, hau da Paotxa, nire aitzona Paotxa daitu izan dio beti, eta 17 urten itula edo sortu nun, aitzona guendi bizi dago, baina eukizun momentu hor txar bat, eta era naturalean sortu nun nahi gabe, abanera guain behidatze, eta esaten nola, ez nahiz oso ondo gatzen, gorputzak eskatu ziten sortzea, abanera hoi, eta lehenengo aldia izan zen, etinkarnatuz orkestak jozula obra hau, eta hortik aurrea, ez dakizan bat obra jatzituten etinkarnatuz entzat, baina hoi izan zen lehenengo aldia, bai. Eta baitare, Hernaniko bandak jozun abanera hau, bai. Orain hau entzuten duzunean, gauza asko aldatuko zenituzke? Hau orain idatzi zen bazenu? Berdin. Hola utziko nuke. Ze sensaziona, ez? Bai. Obra askotan gauza asko aldatuko nituzke, baina honetan hola utziko dut, ze momentu oso polita izan zen, eta hola izan behar du. Bai. Eta aitonari erakutsi zinen momentua? Izan zen oso emozionantea, aita ebaizion, aitare musikoa, orduan dena izan zen sentimendu asko bueltaka, eta oso polita izan zen. Jon Esnaola galtza betelan, Bai. Hala, sumatzen zaitu bai. Uztaileko entxeguak ondo ateratzen diren, ikusi dugu kontzertu egunak jarrita daudela, Ainoa, Gasteizen hasita, 11tik aurrera. Hori da, eta Bastartxon, Azkoitian 12an. 13an Hondarribian, 14an Euskaldunan Bilbon, eta Victoria Eugenia Antzokian uztailaren 15ean. Hori da. Bai, Jon Esnaola, Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa Gazte saria, eskerrik asko bisitagatik. Mi esker zuei.